Espainiar gobernuak azken urteotako murrizketa sozialak handiena iragarri du. Herritar gehienon diru sarrerak txikitzea dakar. Era berean, erosten ditugun produktuak garestituko duen beza ero IVA igotzea onartzen da eta aldiz etekin enpresarialak handitzeko helburuaz kotizazio sozialen beherapena. Murrizketak bertan bera ustea exigitzen dugu eta Euskal Herriko erakundei dei egiten diegu aplikatu ez ditzaten. Gobernuek aprobetsau dauela uda sasoie, jenti oporretan dauela, desaktibaute lasaizau, inoizendan reformarik handizen aiteko, baina gu eskausori onartzeko prest, baina argi eukin deizuela datorren ikasturtie gogorra izango dala. Honek erreforma guztizek apliketan izango die eta benetan ikasturte gogorra izango da. Asike iraien danok, injerra kargaute, pila kargaute eta borrokarako prest.